horretarako hezitzaileak gara. Gure helburua zein da, aurrak pozik etortzea eta hau haienetza bezala izatea. Eta nola ez, giro euskaldun batean murgilduta. Haurreskolan gure umetxoak protagonistak izatea nahi dugu. Horretarako hezitzaileak familiarekin batera aurren bide lagunak gara. Harreman estua eta familiarra sortzen dugu zuekin. Mugimendu librea gure oinarria da. Ume bakoitzaren erritmoa respetatzen dugu eta horretarako material ezberdinak eskaintzen dizkiegu. Materialari garrantzi handia ematen diogu eta alde heinean material naturala erabiltzen dugu umeen zentzumenak garatzeko. Materialak umeen eskura uzten ditugu haien lehenengo erabakiak sustatzeko. Hau gure arte gela da, eta gela honetan gure txikitzuek haien sormena lantzen dute. Plastilina, buztina, temperak, gardisariak eta dana manipulatuz. Eta hemen ere, esperimentazioak egiten ditugu. Hauei esker, hizkuntza, matematika, motezitatea eta zientzia lantzen dugu txikitzuekin. Psikogela asko gustatzen zaigu. Hona etortzen garenean, gure gorputzak mugitzen ditugu eta gure emozioak plazaratzen ditugu. Etorri gurekin, zuen zain gaude! Agur!